2008an turismoak 107 egingo du gora Euskal Herrian. Horri buruz aritzeko, bisitari bereziak ditugu gaur kontrako eztarrian. Senar emazteak dira, iaz, astebururako planei buruz hitz egin ziguten, eta aurten mundu osoko ezoiko destinoak ezagutuko ditugu, beraien eskutik. Lontxo eta Izaskun! Yes! Loncho eta Izaskun, salto alde bai esateik. Gabon. Bueno, ongi torri eta... Izaskun eta Loncho. Ongi torri eta eskerrik asko tortzen. Bai, eskerrik asko zuen, konbia txagatik oso kontentu gaude, hemen, Euskal Telebista honetan, oso jende famosu eta ikustenea, gau, beste hau, nola, ba, Otamendi. Bai, Otamendi, ikusi dugu, bai. Jaime. Bai, zandanakin. Hoy rizo rubillo es escanarek. Bai. Ea, diegiz du barkatzen. Alaz ditu. Baje, jake gabetzeat ez zer. Hau zer da? Eskerrik asko. Aginaldua. Bueno, ez... Guain bizo, ja. Ez zen nube ikusina, ez zen aginaldua. Ez kitxe, banun zu ezautzeko gogoa, Bai. Baita nik ere zu, Lontxo? Eta zu, jatatxera joateko gogoa ere badut gainera. Etorri, nahi zuen. Zuzene, etorri altzara parrainetik. Bai, antzematea, izer ditan haula guainik, Kartera beti egin etorri, Bai, Bai, bazpane. Zuri, ona, ateraz daizu, zera hau, Ah, bastante ona, bai. Ba, ez eba. Maldiz epizka sumatu etor. Ez, daizu. Zuri ere, bai. Genero ona erosiz. Igual, igual, eta ez aterri usin Genero ona erosiz, gero, balio, egiten du horrek. Bueno, aizue, gu etorri ga, telebista, bak izue guan arte, konexiok nola ite ginu zen, eta gure, museo, tan ibili gehan, museo, eta kutsuzkizu. Erleen museoa. Porlanan ere, bai. Porlanan. Txapelan museoa. Txapelan. Ben, eta jugo zineten noskin? Hombre, ez du gazteri izan denetara joateko. Guai, kartan are bai, goatu, kartan musua. Baita, gazte izan egon zen, bai. Bueno, bale, bikote. Hoi etanak erakutsi izkigu zuen, baina aurten... Bai, hoi nahizu, hoi nahizu, nik zehaz erakusti, hoi xe nahizu. Hombre, guk ingo deuna da, iruitze bat zeizu, konexio egin behar, hola xe tarteka etorri, eta beste esperientzi batzuk bizi izan ditu Izaskunek eta biok. Ondo. Eta kontatuko izkizeu nahi bat zuen. Por ejemplo, izan ginen, iratiko, zera, ez, irati ibaian, en Nafarroan, raftine egiten izan ginen biok. Raftine egiten zuen biok? Raftine, zuere bai Izaskun. Beharka. Nabaritzen holako emozio handik Izaskun. Ikusi bidea. Ah, bai. Eta arretiko zen egin. Raftin, baina zuek horraltzaudete. Bai. Hortxe, bai. Hortxe, bilak, bueno. Hortxe, godegu, bai. Hor. Oi, Izaskun, argi pasan gendun. Baina, beto, rosko ebino janez. Gusto, no? Bueno, eta kio, bueno, raftina etzan izan egin gendun deporte bakarra, Gure, kirola, naturakin harreman estun ite guztatzen zeiguta ala setu ginen bilok. Izaskun? Harreman estun ze. Martxelera zaiala izo, ze. Eta guztu da, rosko ebino. Esa nahi duna da. Javier. Hau, irudi erotikoa sartu hemen baino eta ikustiare... Lasai, Izaskun! Ikio behar di gainera! Gehatu guekin! Bide asko aldaztea zure ikusiko, zehote gehatxeko ekarri ezure! Ikuskatekarri ezure, Izaskuni! Lasai, Izaskun! Ondo altzau da, Izaskun! Izane, Xavier, ire ipurdi ikusita! A ber! Hoxe, ikusi nahi zian ba honek, hoxe! Kapritxo hori zauka, ekiua. Kanibiako hura gane. Zerraizak zer. Marianiton bat eo zaldak zer. Bai, zer. Marianitoa. Marianito txumia. Bueno, Alontxo, esaten nahi zinen, iratin raftin egin dezakegula, zuek ere egin duzuela. Bai, baina ez raftina bakarrik, beste deporte batzuk. Bai, gu han izan natura egin harreman estun. Egin nahi zela, iso esan dizuet, ez dakitor bideon bat, gu kekarri inditeu, a ber, hor ikustu. Bideo genio aldazkaz. Bai, hor. Na. Hori, zu altzara. Ikusten. Zu altzara hori, Alontxo. Bai,
Lontxo, tirolinan eta etxete, ozen? Tirolina? Bai. Tirolina, zer iditzu jozu sokan azkarri horri? Bai. Arri, pasagetun. Zuer egin atzinen horretasko. Bili beharko. Bai. Masaget xomatu egon, egos? Ez. Zapi horri. Ez eskuri pasatzen, ze xamarra da lata. Abitxako aiatu itea da. Ez, aliago lurrean, ez. Takio. Kuidadoik. Bestiaren genian, za, hidrospiz. Zesate. Bai. Hidrospiz. Fotografia bauko. Bai, Gino! Hortxe, pulmone jarra bat honi. Hori ere irati ibaian? Bai, neopreno jantzita. Bai, eh? Bai, eta gaina horrekin pasatzea, ez talaurako otzik pasatzen dute, otza balin badore. Bai, pelopreenoa gina izatea. Da, gaina rekomendatxe behar pixe gainin nitea. Zerake, bauka, izasku nahiko pelopreeno bauka. Bai, hone baka, bai. Pixe gainin nizkeo denako, belo-belo itea. Dena, belo-belo. Surfisteko hori egiten, hori segiten mendute, bai? Hola. Earki, earki. Nik uste non nahiko aran izango zenutela parrilan, zehai, aregilei, guelta. Me gustatze gugu disfrutatzea, tarteka hola xe. Ondo. Eskertzen dugu zuen bisita, eh? Lontxo eta Izaskun, eskerrik asko guk saioarekin jarraitu behar daukaguta. Segi, lasai, gu hemen txekiatuko gara, segi, lasai. Hemen gelduko. Da, hemen behira egon gugeku, eh? Segi zuen lanean. Oendik, albizte bat izango, diau, Xabierta. Bai, bueno, ondo segi. Aio, Izaskun. Bai, bale. Segi, aizte pixkat, bai, aizte pixkat. Xabelita, arrazai unen, eh? Ez den pelukina. Bueno. Baze, baze, Xabier! Au! Ai, bale, pelukina beste diru gaztatuta dio, zea. Ai, Xesko, ondo, eh? Hau, ahar, antelio zitua. Aitoreko, gara berritxe, uste behi, güe. Patxe aldu egote. Ez gui, ez? Obeak, horretuko, güe. Gietas.